Kaixo, aztarna digitala aztertuta, ikaskuntza pertsonalizatu bat planteatu behar dugu. Kasu honetan, hemen ditugu emaitzak, eta egiten duguna da multzokatu. Multzokatzea hiru multzotan banatu ditugu, ikustaldien arabera. A taldea, 1, 2, 3 ikustaldi eginda lortu dutenak edukiak ulertzea. B taldea, 4, 5 ikustaldi behar izan dituztenak. Eta D taldea, 5 aurrerako ikustaldiak izan dituztenak. Vale. Orduan, A taldearekin hasiko naiz. Kajuta egin dute eta etpazelak egin dituzte. Horregatik daukagu aztarna digitala. Talde honekin sakontzeko prestazio berrien jarduera egiteko esango diegu. Ondoren, lepoka galderak prestatu ditzatela. Lepoka jolastuko dugu elkarrekin guztiok, eta talde honek egingo dituena da prestazioi buruzko galderak prestatu. Eta bukaeran lepoka jokoa jolastuko dugu A, B eta D taldekoak elkarrekin. B taldekoek. Kasu honetan, ikusten da, pixka bat sakondu behar dutela gehiago edukietan. Orduan, kajutak egin dituzte, epaztelen emaitzak baditugu, eta sakontzeko prestazio berriak ariketara pasatu aurretik, galdetegi batzuk erantzungo dituzte. Bai? Orduan, behin galdetegiak erantzun da, sakontzeko prestazio berrien jarduera egingo dute, eta guztiekin bukaeran lepoka jokoa. Aldiz, D taldekoek, 5 aurrerako ikustaldiak behar izan dituztenek, egingo dutena da, kajuta egin dute, etpazelak egin dituzte, eta hor daukagu evidentzia. Egingo dutena da, galdetegiak erantzungo dituzte, B taldekoek bezalaxen, baina aurkezpen batek lagunduko die eduki horiek egokiago ulertzen. Bai? Aurkezpena ondo ikusiko dute, eta ondoren galdetegiak erantzungo dituzte. Behin fase hau eginda gero, sakontzeko prestazio berrien ariketa egingo lukete, eta lepoka jokoa jokatu guztiekin. Goazen ikustera nun dauden baliabide guzti hauek. Bai? Orduan, joango ginateke gizarte segurantza atalera, eta hemen ikusten dezuenez, hemen ditugu etpaztel galderak txertatutako bideoak. Bai? Orduan, jardueretara baten baldin bagara, kasu honetan aipatu dugu baliabideak jarduerak, ataldekoak zuzenean, 7. ataleko ordaindutako baimen berriak jarduera egingo luketela. Aldiz, B taldekoek galdetegiak bete beharko lituzkete. Bai? Eta D taldekoek galdetegiak egingo dituzte, baina aurrez errepasorako ataletan dagoen gizarte segurantza ataleko aurkezpena ikusi beharko lukete. Bai? Eta ondoren galdetegiak egin, eta guztiek, behin galdetegiak eginda bai Bek eta bai Dek, egingo luketena da sakontzeko jarduera, bai? Hemen dago ordaindutako baimen berriena, eta bukatzeko lepoka jokoa jokatuko genduke. Bai? Hemen galde erantzun batzuk ja planteatzen dira aurrez, baina ataldekoek beste galdera batzuk txertatu dituzte. Hemen dago tableroa, eta hemen daude galde erantzunen liburuxka. Eta denbora izango bagenuke, baita ere jokatuko genduke kajuta, hasieran egin ditugun kajutak berriz egingo genituzke klasean, eta hor ja maila goren baten elkarren artean lehiatuko lukete. Eta honekin bukatuko genduke egitekoa. Hauxe da nire planteamendua, ikusten dezuenez, 3 multzotan banatu ditut, eta erritmo desberdinak planteatuz, iritsiko ginateke guztiek edukiak barneratzea, eduki horiek ezagutzeko aukera desberdinak ematen zaizkie, eta gainera gamifikatu egiten da klasea, nolabait pixka bat motibagarri izan dadin. Eta hauxe da gaur azaldu nahi nizuena. Eskerrik asko. Agur.